atzerrira bidaiatzean jatorrizko izenez eta bertako kulturaz jabetzea horixe du helburu benetako izenak proiektuak. Ordezkari bi etorri dira proiektu hori guri azaltzeko. Gurekin dira Ibai Etxezarra da eta Lur Uribarren. Kaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon, ongi etorri. Ibai eta Lur. Bai. Bueno, kontua hori da, ezta? Zuek proiektu hau, benetako izenak proiektua martxan jarri duzue, jabetu gaitezen bidaiatzen dugunean nondik nora gabiltzan, ezta? Nola bidaiatzen dugun hor dago gakoa, Ibai? Bueno, ziurrenik egin batean bai, ez? Duela urtetxo bat, urte luze, egon ginen lehen aldiz Lurrekin Nepalen, eta pixkatxo bat eman zigun zer pentsatu, ez? Nire lehenengo bisita hori, Lur gehien aldi askotan egondakoa da, baina pentsarazten jartzen zaitu, ez? Nola erlazionatzen zaran tokiarekin, beraiek ere nola ikusten zaituzten zu, ez? Bisitari gisa, horra aipatzen dugu non baiten Amerikarrak edo Amerikarrak lez ikusten gaituztela. Eta, hor hasten zara bueltaka, pentsatzen nola bidaiatzen duzun, zelan joaten zaren, benetan ere betetzen dituzun zure asmo eta gogoak. Eta gehien bat, ikusita ere guk nondik gentozen eta euskal kulturarekiko eskatzen dugun askotan begirunea eta gure hizkuntzarekiko eta era beretsuan erantzutea, zoazen lekura. Orduan, noski, nola bidaiatzen den badauka garrantzia, eta hortan hasi gara pixka bat pentsatzen. Bai, Lur, zuen proiektuak benetako izenak du izena. Esate baterako, askotan ez diogu erreparatzen joaten garen leku hortako toponimiari benetako izenei, ezta? Bai, horti atorra apur bat, ezta? Liburuen titulue, oin Nepaleko izena, eta proiektu esan, bai trekin baten eta liburu banatuz, menditxo baten, eta aukeratu gendun Island Peak, izeneko edo guk ezagutzen dugun Island Peak, baina bertako benetako izena da Imjatxe. Orduan, deko gorre bai Everest, edo Sagarmanta edo Txomolunga. Eta, apurtxua, hortik guzan bideratzen ideiak eta izan, jungi sakontzen eta hortik urten zen ideia. Ideia joetatik joan zineten sakontzen, baina nola hasi zineten? Lehenbiziko harri hori nola jarri zenuten? Esaten ginen moduan, hori egin ginen lehenengo, behintzat guretzat, lehenengo bidaian, junginan bertara eta imaginatuko zuen lekua izugarria da, jendea ere zoragarria, paisaiak ezin hobeak, baina nolabait somatze duzu hor zerbait falta dela, ez? Guk egin genuen hurbilketa bat, lehenengo aldi horretan ere bai, gure interesengatik eta pixkat kulturofiloak edo izan da, egin genuen hurbilketa bat, bizitatzen dugun herri horietara, baina konturatzen zara, egunen poderioz eta pixkate gure logika turistikoen martxa dela eta nekez sortzen direla harreman benetazkoetarako tarteak, ez? Eta orduan berunzka gentozela lehenengo espedizio horretatik, hasi ginen Lur eta biok hitz egiten, Unai ere nire lehengusua bertan zebilela, agian bestera baten planteatu beharko genukela gure urrengo bidaia, urrengoan hasi ginen pentsatzen Nepalera, ez? Eta holase sortu zen. Oso modu zumean, saiatu ginen bideratzen lehenengo pausu hau. Erabaki genuen liburutxo bat egitea, liburu bat, bi kulturen arteko harremana erakutsiz. Eta pixka bat ere, agian alpinismo garaikideari kritika eta turismoari, baina batez ere alpinismo garaikideari kritika txiki bat eginez, ez? Non beti hor jartzen den begia tontorrean, gure argazkietan, gure nolabaiteko kirol erronkei lekua emanez, eta Nepalen gertatzen den guztia, hau da, Nepal ez da bakarrik Himalaia, edo ez dira bakarrik Sherpak, 150 kultura, kasta edo hizkuntza baino gehiago daude, eta hori nekez ezagutzen dugu, hor gelditzen da, itxaletan, eta esan genuen, zerbait egin behar dugu, bidaiatzeko modu barri bat planteatu behar dugu, Lurren bere Nepaleko nolabaiteko harremana, bere hango bizitako jarioi eta erantzunez, hor zerbait errotu, eta hori planteamendu barri bat egin, ez? Hori izan zen apurtxo bat hasiera puntua.
Bai, gailurrak aipatu dituzu eta lehen esan duzulako Lur, ezta Everesta aipatu duzu, baina ondoren beste bi izen esan dituzu. Ez dakit, mendi desberdinak diren edo horiek diren Everesten benetako izenak? Horre bi, Everesten benetako izenak edo, ez? Bai. Bertako, bai, eureke holande itxotxa, baina, bueno, azkenin mundu guztien Everest deko gurun, ez? Batozko Everesta, esan txomolunga edo zagarmanta, da ja tortxu gurure Everesta hanik. Gaina kasu egiten dioguk, Everesten kasuan, Britaniar batek jarritako, Britaniar baten abizenari, ez? Erantzuten dio Everest, George Everesten abizenari, ez? Eta oso polita da, pixka bat jakitea ere, oso nabardura txikiak dira, baina herri desberdinek batzuk tibetarrak txomolunga, nepaldarrak edo zerpak gehiago zagarmanta. Orduan, hori azkenean erpin txikitxo bat da proiektu honetan, baina ematen du zer pentsarazi, ez? Askotan ja jatorri izaten gu Everest, eta zer gertatzen da ona datozenean gure herrira bizitan, ez? Eta bestelako izenak erabiltzen dituztenean guretzat importanteak diren gunetara, edo hurbiltzen direnean aipatzen genuen, ez? Gorbei aldera eta ez dute erreparatzen bertako idiosinkrasiari buruz, eta orduan hori da hasiera puntua eta oso nabarmena, ze jenteak oso erraz harrapatzen du abizenarena eta izenarena, baina gero badago hor idiosinkrasia oso bat azalatu nahi genuen. Eta beraiek xerpaken hasieratik saiatzen dira hori aldarrikatzen alegia, ez zaitezten astu, Everest ez da beretazko jatorrizko izena, aldarrikatzen dute hori? Hor badago gure erantzunkizuna ere, ez? Batzutan bizitatzen ditugun herrialdetara modu masiboan baldin bagoaz, eta ez baldin badago nahiko azpiegitura batzutan kulturala, ez dinot errepideak edo urjarioa, ez? Eurornikuntza, baina ez baldin badago nahikoa azpiegitura beraientzako oso importantea da gu bizitan joatea, zenbat mugitzen garan, zenbat turista eta jente joaten garen. Eta horrentzako oso importantea da. Orduan, agian batzutan esaio behar den garrantzia horri ematen. Eta batzutan gure ardura da, ez? Hausnarketa hori egin eta plazaratzea eta ateak irekitzea horrela. Aizu Lurzu, behin baino gehiagotan izan zara Nepal inguruan, bi kulturen arteko zubi hori eraiki dadin, nola bidaiatu beharko nuke? Bai, aldera ona. A ber, egizan, irikiz harritxu ezten izan zen, oin urte batzuk, ez? Gehatu dazten begiko mendi bat, dala Amada Blam. Eta, klaro, dinosu gukamen, Euskal Herrizien ama da, Nepalen be ama da. Eta hortik hasi zen, ez? Joi bai, zehozten ibaiek. Venga, zuk azten mazara hor, kontaktu bilatzen eta eskoletakuek, eta, guazen topaten hango, ez? Bango kulturatako, eta bai, Euskal Herriko kulturako, ez, enlaze batzuk edo zer deko guna man komunien, eta, bazen buelta bat emoten da, egire esan, harritxo jozten ibaiek eskeni jozteinen proiektu hau, eta, zeginen investigatzen, hor laguntza handi eukiogu, eukiogu hor suku maia, dala Nepaldar bat, Euskal Herrien biziana, eta bai miren beroz, ez? Dala Euskaldun bat, ja biziana, ja 7 urte, 8 urte daramaz ondarbitar bat, Nepalen bizitzen. Deko familia Sherpa baia Nepalen, eta eurekin jarri kontaktuen, eta egite esan proiektu hau bileri asko guztaiaken, eta, azegin esakontzen, itxulpenetarako beureri, ez, favorik eta eskatzen, da eurek, asko murgildu di proiektu hontan, eta, egite esan, eureri eskerre bai, zigara proiektu honekin, aurrera junda eta ondo urten da. Bai, eta bihar aurkeztuko duzue Bilboko kafe antzokian liburua, Ibai, nire benetako izena ez da Island Peak, Imjatxe da. Zer topatuko dugu liburu horretan? Liburua umei zuzendutako liburua da, marrazki zornituta, Euskal Herriko ilustratzaileak egindako marrazkiekin, eta hor topatuko duguna, testu errestxo batekin lagunduta, eta topatuko duguna bi kulturen arteko nolabaiteko elkarrizketa bat, ez? Hainbat gai hartu ditugu, dienak gure ustez adierazgarriak bi kultura hoiena, eta kontrajarri izan ditugu marrazkilari bakoitzari bere tokia emanez, gai bat emanez.
Hori da liburuan dagoena, baina nik uste dut badituela azal gehiago, ezta? Azkenean umeentzako opari txikitxo bat da, eta opari xume bat, baina nahi duguna da hau izatea eztabaidaren katalizadorea, ez? Hortik gero abiatu daitela, pixkat modu helduago batean turismoaren gaineko hausnarketa bat. Horrela jarraitzen baldin badugu bidaiatzen modu masiboan eta agian begirunezko harremanik gabe norberak bere aisialdia asetzeko asmoz, gertatuko dena da azkenean herrialde gehienak berdintsuak izango direla eta nekez izango duela zentzurik etxetik 5 kilometro urruntzea, ez? Eta hori da ikusiko duguna liburuan. Bihar Euskal Herrian aurkeztuko duzu, baina Nepalen dagoeneko aurkeztu duzu, mendietako eskoletan horri biltzarete liburu aurkezten. Ikusiko ditu irudi batzuk oso bideo politu bat hementxe, begira. Agian gailurra zapaltzeak baino gehiago bete zaituzte esperientzia honek? Jo, esan niri esperientzia honek asko bete izozten. Gainera, justo hartuan eskolan hori zukun eskori esan lehen. Eta, bueno, kasualidadez, han egondan handereño bat, zukurekin ikasitako bat izan zen, eta bere emoziona izan, zuku maian liburu, eta, bueno, da horreldu aurretik egon ginen, beran, zukun etxien bebai, liburu beran gurasurita emoten. Eta ni badin gotzu, handik urten itzen emozionalki, zuku ezagutute ez, beramen dau, sartu gara bere etxien bertan epalen, eta nitzako izan momenturik trekineko, da, bueno, hori zautxuti zuri bai, igual gogorren emozionalki ez, da, egiz esan, eskolatik eskolara jun, umeri olako liburu bat erakustie denak marrazkiek ikusten ez, oin, eure zulertzen da den azkenien, ez dakigu, batzuk umumi ezien. Baina emozionalki ez, guk egin dugun lan bat, horren beste ordu sartunde, ilustratzaile epe baik izto marrazkizekin, eta bon, ikusti ez, zelako harreri inozkuen, esan gauza derra izan da, eta tontorra aparte onda, ez? Izan da gizien bat, gainera, justo izan da kasualea die, trekin bat, danok egiten gala euskaldunek. Danok euskaldunek, guk erun duguz liburu motxilatan, zaztozko esporti hau, hori izan da, ez, proiektuko beste parte garrantzitsu bat. Eta, bueno, gero zelan banatu dugun, ez, zelekutan, eta egiten zahun gara baiara nahiko salvajietatik, eta, bueno, ikusi da zelako arrakaste dukidan. Etorri zeinaten orduan, motxilak ustuta baino bihotzak beteta, ez? Bai. Eta etzian, aipatu zaizue, hango inork esan dizue, bi hizkuntza txiki izanik nola ez duzuen, ez? Beraiek pentsatzen dute inglesaren morro izango dira lanean ari denean. Ez dizute aipatu nola hizkuntza handi baten ez zuten egin baita ere? Bai, bueno, askotan mai gainean jarri den gaia izan da, ez? Zergaitik ez dugun gazteleraz edo ingelesez liburu hau egin, baina nik uste dut, hainbatean bere naturaren kontra egitea zela, ez? Hartu dugu euskara kultura minoritario eta hizkuntza minoritario gisa, eta nepaldarra ez hain minoritarioa, baina bai ez hegemonikoa, ez? Azkenean ez dauka beharko lukeen tokia. Eta gero, hor bidean gelditu diren, xerpa hizkuntza, taman hizkuntza eta beste hainbat, ez? Baina, bueno, nik uste justiziazkoa zela hizkuntza horietan egitea, eta mai gainean jartzea, ez? Bueno, agian hizkuntza minoritarioentzako edo horrelako kulturentzako biziraupenerako espaziorik egon daitekela ere harreman horietan. Eta, bueno, agian askotan aipatu izan da, ez? Agian fisika kuantiko hitz egiteko egongo dira beste lako batzuk, baina guk euskaldun bezala badaukagu zer esan kulturaren inguruan, kulturaren kudeaketaren inguruan, bidaiaren inguruan, harremanen inguruan, eta polita da hizkuntza horietan ematea elkarrizketa hori. Eta benetako izenak hemen, liburu honekin hemen amaituko da lur, ala honek irekia izango da, proiektu irekia da, etorriko dira berriak? Bueno, hor gabiz, ez? Egin esan, eukin genuen petxaute atal bat eitxie, Nepaleku esala, eta, bueno, jentiek
oso interesgarritzaten motxo liburu hori, eta etorri gara handik, eta liburu hori saltzeko ja badeko zu, eta bueno, egiz esan, bueltazko emontzagu eta hasi gara prestatzen beste proiektu bat, eta bueno, da Pakistan ingurure begire gabiz, handau Askole izeleko beste herri txikitxo bat, oso bizi baldintzak gogorretan bizi dizenak, hango kontaktua dekogu ja, eta bueno, hasi gara pultxo balantzen, ia formia lotzagun emo, baina bueno, gitxik-gitxike, hainkalurren dekogu zela, eta bueno, egite esan proiektu politxe urteleik, horre gabiz estudiatzen aurrera aldogun eno bez, bueno, hasi gara jarri jen mobitzen, eta bai, nik usteot, gauzak ondo badoi ezen, bai, bueno, aldo gule beste bigarren atala bat atara, eta bueno, hor gabiz. Ja gogu dekogu, nila aztar jueteko nazara, ja bertan dekogun kontaktuaz berbaitzeko, berak proiektue, moten dau asko guztaiakola, han lagundengo dugu, eta, bueno, badin otxut, da herri bat, neguen adibidez, bajatzen dizela temperatura, -40 gradutara, oso leku potenti da. Eta ze bizi gora deken gogorra da, orduan, bueno, holako lekutan ez, azten gara jartzen gure begize, eta, bueno, aldogunen lagunduko gu, eta, bueno, gure kultura erakutsi, eta guk hango kultura gero ona ekarri, bai, amengo jentia ikusi egin. Bai, askotan galdetxe dugu, zer dakigu Pakistan bezalako herri bati buruz, eta ez ditugu erantzun askorik, edo Nepaleko eguneroko berriei buruz, ez? Ja ez diot bertako kulturei buruz, zein da gaur egungo albistea Nepalen, ez? Eta aldiz aragoaz, imaginatu zazue, bisitarien euneko 5 edo 10 egingo balu horrelako proiektutxo bat, ez? Edo honen antzeko zerbait. Zein ederra litzateken ametik aurrera, eta zen mundu, kulturalki zen mundu aberatsa izango genuken, ez? Bai jatorrizko herrietan eta bai bisitatutakoetan. Benetako izenak proiektua erakutsi diguzue, aurkeztu diguzue, gogoratuko dugu bihar duzuela Bilbone kafean zokean aurkezpena, liburuaren aurkezpena,